aurreko kapituluan, mila bederatzieun eta irurogeta irugarren urtera arte, gizarte garatuak hazi eta hazi ari zirelarik, azkuntza hura etzela zeharo naturala ohartu zirela esan dugu. Izan ere, erabiltzen ari ziren energia iturriek, berrizta ezinak izaki epe mugatua zeukaten. Gizarte industrial aurreratuen mugak zehaztea ez da lan erraza, batez ere bi arrazoi. Batetik krisiaren beraren konplexutasunagatik eta bestetik perspektiba historikorik ez daukagulako lurralde aurreratuenak oraindik krisia gainditze bidean baitira. Dena dela, labur bada ere, krisia ekarri zuten faktore ekologiko, teknologiko eta kulturalen ezaugarriak azaltzen aleginduko gara. Gizakia betidanik saiatu da energia beraren ongizaterako bilakatzen. Aberei belarra emanez aragia lortzeko, egurra errez berotasuna lortzeko, harrikatza errez elektrizitatea sortzeko eta abar. Energia kontsumoa gizakiak jan zezakeen kantitatearen araberakoa zenean, gehienez ere eguneko amar mila joule kontsumitzen zituen. Gaur egun, autoen eta etxe bizitza elektrikoen garaian, milioi bat joule kontsumitzen dugu. Gizarte industrialak zenbat eta potentzia handiagoa duen, orduan eta potentzia handiagoa eskatzen du. Baliabideen kontsumoa era esponentzialean handitzeko joera duen eredu energetikoa bizi dugu. Horixe da hain zuzen ere ereduaren ezaugarri nagusia Lehen industria irautzaz geroztik, gizakia erregai fosilen mende bizi da, Arrikatzaren, petrolioaren eta gaz naturalaren mende. Hau da, energia berrizta ezinen mende. Eta energia horiek ingurumenean duten eragina nabarmena da. Engelsek onela deskribatzen zuen Manchesterreko auzo industrial bat. Bean erreka bat dago. Agian putzu bat esan beharko nuke. Ikatza bezain beltza, kiratsa dariola zaborrez betea. Eguraldi lehorrarekin amaika putzutan banatzen da, zein baino zein nazkagarriagoa. Zubia baino gorago, larrulantegiak lantegiak eta gaz daude. gizarte industrial aurreratuan produktibitatea zen, gizartearen mentalitatearen motorra. Baina mentalitate horrek bazuen muga bat. Harrisek onela planteatu zuen. Produkzio prozesuan erabilitako lur, landare, ur edo mineral kantitatea haunditzeak produkzioa areagotzea dakar. Eta areagotze horrek errendimenduaren urritzea dakar naita ez. Dinamika horretatik, IES egiteko modu bakarra, teknologia eraginkorragoak ezartzea da. Gizarte industrial aurreratuan, energia eraldatzeko erabiltzen diren sistemen errendimendu teknikoa oso da basua. Kontsumitutako baliabide energetikoen erdiak galdu egiten dira prozesuan zehar. eguneko eta pertsonako berrogeta mila kilo joule ekoizten dira. Horietatik guztira pertsona bakoitzari amabos mila eta bosteun kilo joule iristen zaigu, janari gisa. Beraz, landatik maira sistemaren errendimendua euneko hogeta amaika da. Energia zentralen antzekoa. Izan ere, bi sistemetan gertatzen da galera handia energia gustagarria ezten forma batetik gustagarria den batera igarotzean. Krisia kapitalismo aurreratuaren desoreka energetikoaren ondorio bat baino etzen izan. Petrolioaren prezio merkeek garapen artifiziala sortu zuten energia xauketan oinarritutakoa. krisiak gizarte industrial aurreratuaren muga teknologiko eta ekologikoak agerian utzi zituen eta gizarte eredu berri baten beharra sentiarazi zuen. Baina kulturak ere izan altzuen krisirik, ikus dezagun. Bigarren industria irautzak goitik behera aldatu zituen biztanleriaren bizibaldintzak eta inguru eksistenziala. Mentalitate kontsumitzailea eta hedonista sortu ziren. Kapitalismo berria hitzbitan esan da. Autoaren erabilera edatzeak ordura arte gizarte itxia eratzen zuten hirienateak ireki zizkieten gazteei alde egiteko. Iri handietako bizimodua etzen jada aurrezkian eta lanean oinarritzen. Erakustaldian eta arrokerian baizik. Kapitalismo berriak etika puritanoa eta azetika alboratu egin zituen. Izan ere, aberastasunari gizakien gainetiko boterea eman zitzaion. Honela azaltzen du orduko egoeraura gueberrek. Gizakia espiriturik gabeko espezialista da. Gozamena helburu duen bihotz gabea. Huts edo gabezia horiek gizakiaren historian inoiz izan ezten fase bat bizi dugula adierazten dute. Itzbitan esan da, kapitalismo berriari, kapitalismo zaharraren helburuak produktibitatea, aztea eta irabaziak haunditzea betetzeko sostengu morala falta zitzaion. garren mendeko lehen erdiko gizakiaren bizimodua arras gogorra zen. Alde batetik, egunero ordu mordoska lanera joan behar izaten zuten. Eta bestetik, eguneroko egin behar hori, zentzuzko bilakatu beharko lukeen balio moralik etzeukaten. Kontraesan horrek, etzuen luze iraun. Irurogeikoa hamarkadan Amerikako estatu batuetan eta Europan, maiatz, Frantsesa deiturikoan, kapitalismo berriaren, moralaren eta etikaren aurka altsatu ziren gazteak. Garai hartako pintada batzuek argi adierazten dituzte orduko gazteen nahiak. Bizi modua aldatuz, gizartea aldatu ekonomia zauritua dago, leher dadila. Goseak ez akabatzeko aspertzea eskaintzen duen mundurik ez. Askatasuna ez da daukagun ondasun bat, legeek, arauek, aurreiritziek eta ez jakintasunak kendu diguten ondasuna baizik. Miguel Castells historialariak gara gizartea sakonki aztertu duenak, orduko egunkarietatik hainbat eta hainbat gertakari jaso ditu. Horietako bat aipatuko dizuet. Kale gorrian, Estokolmoko plazan, suediar gazte talde batek, euren gorputzekin babestu zuten, beste gazte batzuek botan aizuten zuaitz bat. Gertakariak, pentsaera berri bat ernatzen ari zela adierazten digu. Kontzientzia ekologiko deitu izan den pentsaera.